Atletikain jokatzen duen eibartarraren kasua da Markel Susaetarena, baina bi taldeen arteko lotura haratago doa. Badaude adibidez, bi taldeetan jokatutako jokalariak. Gaizkato gero eta Gorka Iraitzuzekin, hemen, lezaman egin dugu izan. Gorka Iraitzuzentzat beti izango da berezia Ipuruan sartzea, ez? Bai, berezia beti. Han pasan un denboraldi bat, niretzat nituen kidetzat oso berezia izan zala. Zeran ni jokalari profesional bezala nintzen, jolasten, aukera izan nun ia lehenengo maila igotzera, gero hortik aukerak izan dituen ja beste espainolera jutera. Hori esan behar zuen, denboraldi bakarra, baina ze denboraldia, lehenengo mailara igotzeko zorian egon zineten, justu, ez zinaten igo. Zuri ze oroitzapen ekartzen dizkizu, Eibarrek, Ipuruak? Lehenbizi familia haundi bat, lehenbizi da, hor denbora asko pasatzen genuen guztiok elkar, kideak lagunak ginen, guztiok leku askotara elkar juten ginen, oso hurbil bizi ginen bat atzuek besteetatik, eta orduan denbora librare elkar pasatzen genuen. Baina beti gertatzen dena, talde batean egon eta emaitzak oso onak baldin badira, dena erresagoa da eta dena hobea da eta giroa, ez? Horrek ere izango dura zer esan, ez? Bai, hori egia da, hasieratik ondo hasi ginen eta hori beti laguntzen du, ez dena hobeto jundadin eta gauzak horrela dira futbolean ere, baina bueno, egia da gero jende majoa geneukan taldean, bai hango herriko jendea ere, Eibarreko jendea, gurekin egon zan beti animoak ematen, oso bai, eta finkoak dira bere taldearekiko, eta bueno... Zale hona dauzka Eibarreko. Nola bizitzen du herriak futbolan, ez da orain bigarren mailan egon? Naiz eta herri txikia edo afizio edo Ipurua txikia izan, sale asko ez da Samamese hor nota bezala, ez azkenean 3.000 edo jende juten dira normalean partida ikustera. Beti berdina dira, ez? Oso betikoak hor daude, animoak nire goratzen beti. Beroketetan bira eman eta beti aurpegi berdina ikusten dituen, ez? Guztiok agurtu, Gorka, zemo guztak, gero erretik ikusten dituen jende guztia, animoak ematen, eta horrekin oso berezi izan zen, ez? Binkuloak hor sortu ziren jendearekin. 2004-2005 denboraldi hartan Mendilibar zenuten entrenatzaile, eta talde horretan zegoen Gaizka Garitano, baita Joseba Llorente ere, horiekin mantenduko duzu, harremanik. Bai, bueno, Gaizkarekin horrein entrenatzaile bezala dago, ez orduan, bera egon zen hor kurtsoetan, hor ikusten ginen esenik ere, kurtso batzuk egin dituen hor, elkar ikusi ginen, kurso horietan, azkenean Josebarekin ere beste egunean egon ginen bata bestearen aurka, golpeak ematen, beti horrekin mantentzen duzu, jendeko taldearekin errazagoa da. Gaizka Garitanoren sekreturik edo kontatzeko? Bueno, Gaizka oso profesionala da, beti edabil hor burumakur lanean eta oso kontzentratuta. Eta hor egoten ginen egunero pixkat hor zizatzen guztiok, guk gainera gazteak ginen eta bera veteranoa eta hor gintzen beti zizatzen. Beak zeukan veterano paper hori edo serio paper hori? Berezkoa da hola? Bai, berezkoa da, bera holakoa da, oso profesionala, gauzako beti rutina batzuekin egite dituta, eta hor geldokan bintzen beti guk gazteak hor zizatzen, zera daten genuen, eta ezinezkoa zen, baina asko lagundu gintuen berak beti. Bueno, seriedade pixkat jarri behar zen, kapitaina nintzen orduan, eta seriedade pixkat berez ere nahiko serioa naiz, baina oso ondo Gorkakin egoen orduan, eta oso jatorra, eta oroitzapen onak ditut ordutik. Nola ikusten duzu, entrenatzaile postu horretan? Bueno, uste dut hau dela lehenbiziko demoraldia ez edo, eta
hau oso luzea da, azkenean eta saia, ez da berdina jokalaria entrenatzailea izatea eta nik beti lagun bezala hoberena desiatzen diot, ez? Ez gure aurka, baina beti Eibar beti bigarren maila igotzea, berarekin entrenatzaile bezala eta seguro hain ondo ezagutzen du berak Eibar, seguro hori ere lagunduko diola dena hobeto joateko.